Ez egoatzen zehazki zemat urten euskan, baina esan nuke gutxi gora bera zara jaun hartzea inun gara jortan, ezakitin berritan o lako zerrait. Gogon daukatena nola, atxeden hortan neon ni, baloian ardura edo hartu nun, baloia gordetzeko ardura, eta neonan armaietan eserita baloiakin. Eta guatzen naiz nola etorri zan, gukin jolasten etxe bilen mutil bat, gutxi gora bera garai hortan eukiko zitula 18 bat urte edo, kalkulatzet. Eta vamos, nola etorri izan beha, bastante jarrera oldarko redo arro batekin, baloi esken. Eta ba, nola nik esan nion ez niola baloia utziko etzala nerea. Eta ez ba, nola pixkat irmo utzi nion horri, ez ezkortan nola jarri nintzen. Eta goatzetena da, beha zehola oso erasokor bezala hitzetan, eta momentu baten gorputzezea goatzet bastante erasokor nola etorri zen nire gana, orduan. Eta nola ni hasi nintzen korrika iesen bezala, eta beha nire atzetik ba, berez baloi harrapatu nahien edo. Eta hasi ginen eskilaratan gora aldeiten hasi nintzen, eta nola momentu baten irten bidea gabe bezala gelditu nintzen, ze armaietarako atea itxita zeon, da azkenengo sola irun geuden. Irten bide bakarra zen atzea buelta itea, eta justu atzea bueltan goatzen naiz beha zegoelan. Momentu hortan paretan kontra ezela eman zian nola zoko batea, zokoratu nindun. Eta asizitzaiten esken alde batetikan, ba, nahi kulero jetxita nahi ikutzeko aleginetan, eta goatzet behak nola bere galtzak eta gaiun bo jetxi zitun, da ikutzeko eskatzen, eskatu baino agintzen, ordenatzen hasi zitzaian. Eta gero hor, pasatzei momentu baten, nastu bezala egiten naizela pila bat, ezakitze ba, osea, saiatzen naiz goatzen asko hortik handa iesea bezala ze pasa zen, eta inkapazan naiz momentu hortatikan dena argi ikusteko, ez dira, osea, dena nastu ite zait, lanbrotu ite zait, ezakidan ez goatu nahi bat o zer dan, baina hor ja ez naiz oso ondo goatzen. Egun baten gatu ginean, beste egun askotan bezala. Nik momentu hortan lokal bat nukan lagunekin, eta beha baizan lagun bat, baina beste hainbat lagun euki ditzazketen bezala. Ba, lokalea eraman nun, beste askotan bezala, eta bertan ba, egon ginean, goixo egoteko momentu bat izan behartzun. Eta, bueno, ba, iritsi zen puntu bat, beak gehiago nahi zula, aurrera pausu bat eman nahi zula. Baina nik momentu hortan, egun hortan, ba, ez neukan gogoik, ba, beakin seksua harremanik eukitzeko, edo ba, koitoa eukitzeko. Eta, ba, laztan zen hasi zitzaitenen eta ikusi nuen ja bere nahia edo bere desiok zeintzian, nik momentu hortan adierazi nion argi eta garbi, nik egun hortan ez nula nahi. Eta beak, ba bueno, insistitu nintzian, nahi zula, nik ezkoa esan nion, jarraitu zuen, berriz esan nion ezetz, ez nula nahi. Ez hitza behin da berriz errepikatu nion eta oso argi. Baina beak ba etzun ulertu nahi, etzun nahi ez etzoi onartu, eta orduan bak jarraitu intzu. Ikusi nuen ez etzakin etzula funtzionatzen, eta orduan beste bide bat hartu nuen, eta esan nion tripako minen aukala, eta mesedez ez nula jarraitu nahi. Eta ba behi behai nire tripako minak etziona esola izan, eta jarraitu zuen banei, ba bueno, ba errepikatzen, nahizula, eta nahizula.
Eta ja, ez ez askotan esan da, tripako minana esan da, urrengo nire bidea izan zen isilik editzea. Tarteka atortze daizkit irudi batzuk zakilanak ezakit momentuko izango zian noez, hor nastuta bezala nago. Gohatzen naiz, bere gorputza sentitzen nula oso gertu, oso gainen, ez nula nahi eta ez nula horre hon nahi. Eta aukaten horretzapena da, bizi bezala aukatena ez nula horre hon nahi. Osa, gogo ez bat bezala, ez nula nahi, osa, pixkator bukle bezala gehatzen naiz. Eta aldi beren ebai, beste emozio bat bezala goatzetena momentukoa da, hau berez da zerbait plazerra ematen, baina oso ondo ezakitzer da, baina hau jendeak initeu, baina hau ez den nahi, eta berriro juten naiz denbora guztien oroitzapen horta ez nu nahi, ez dut hemen egon nahi, osea, ezakitzer dana, baina ez den nahi hau. Ni momentu hortan, hor neon, baina ez neon. Osa, momentu hortan... nire gorputza baizion hor. Nik berrik irikitan ditu. Baina nire burua, ba... nire pentsamenduk zeuden, ba, beste nun bait. Nahi nun, azkarra izatea. Ja, hor, batoki hortatik handia... juteko. Eta goatzen naiz geudela hori lurren iskin baten, eta nola momentu baten korrika alde inun, horrekin goatzen naiz, nigo goatzen naiz neska iratan korrika. Eta nola jatetxea sartu nintzen, da zerbitzari baten gana jo nun, eta hurrengo urratxea goatzen naiz guraso familiko kantzeu dela eta familikona eraman indutela. Eta hori bai da zerra epizka trabestu nauna denbora guzti honetan bezala. Daukatelako sensazio bat horren erantzuna asko isiltasuna bezala izan dela, pasazan horrena edo. Eta... adin bat arte esango nuke ni ere guztiz horren parte izan naizela, isiltasun horren parte eta ez ergertatuko ez balitz bezala jokatze horren parte ere bai. Nik egia da, gertaera hortatik aurrera ez nura zer jakin nahi, pertsona honetaz. Eta orduan erabaki nuen harremana moztea. Pertsona horrek ez zuen errespetatu nire erabakia. Ez zuen nahi harremana moztu. Eta orduan, ba bueno, hasi zen nahi mugiko horretikan ba, mezu pila bat bialtzen. Berriz gehatzeko. Nik ezezkoak ematen izkion. Eta ezezkoiek ez zituen onartzen. Eta orduan hasi zitzaiten mehatxuak bialtzen. Iraintzen. Gertaera horiek gertatzen zian momentu batzutan kaletik ikusten nuen. Eta kaletik ikusten nuen ba, batzutan nahi jarra ikaste zen. Eta nik bide zalatu behar nuen. Edo zerbait in behar nuen. Tipoa despistatzeko edo eta nik tokin batea joan behar baldin manun eta ikuste behar manun pertsonai jarra ikan eukala ba, beste bide bat hartu behar nuen edo nola baitin behar nuen nahi ez jarraitzeko. Nien erosu. Gau batean,
nire lagun batekin etxea bidean ninduala. Ba, bueno, ni sartu nintzen ere etxeko portalea, ni gaina beti oso azkar sartzen naiz. Eta orduan sartu nintzen eta argia piztu nuen, topatu nintzen nire zaizeola pertsona hau. Ni momentu ni zugarrizko susto hartu nun, buiain nun, eta korrik atera nintzen portaletikan, eta hasi nintzen nire lagunan izena ba, oiukatzen. Eta nila momentu hortan egon eagarrez, izugarrizko sustoakin zeholako nire portal barrun, nire zai. Oso oldarko jarri zan, eskuk, besuak altxata, nik momentu baten pentsatzen nun ba, ezakit. Eta hortik aurrea, ba, bueno, nik nire ezkatzea sartzeko beti beldurra. Teorian bakit berez kulpik ez daukatela. Ta biktima bat naizela ni izan nintzela eta ba, arrasto hortan naizela. Baina jakitun izan da ere, nahi gabe, jotzen nire burua kulpatzea zeba neukan ikualoia momentu hortan eskutan, zeba ez nion baloia eman momentu hortan persona horri, ze balde nun eskaeratan gora eta ez nun alde egin atetik. Ze bagerora ez naizen ni izan hitza jarri ona horrei eta ze ba ez deten hori lehenago egin. Ze ba ez deten hori indiko hori taju ziten. Gertaera horren ondoren, ja, lehenengo gauza, txeritxi, ezkatzea iritsi, argia piztu, artea iriki, ikusi ez da hola horbea, eta ihaska iretatik angora. Bai gertatu izan zait eta bai gertatze zait aktibatzea beldur jakin batzuk, adibidez, segun nola ikutzen nauten pertsona batentzako desiragarri sentitzea izan daitekenan, etzako eraso, erasotua sentitzea izan daiteke adibidez. Hala ere de, oraindik gaur egun urtek pasadia, eta hala ere de kontu batzen naiz nola oraindik batzutan pentsatu gabe instintiboki naiz da ezkatz barru neon atzea behiratzeten ea norbait sartzean edo ez. Hola, ja etxea bide nao, bale? Ondo bidean hemendik 15 bat minutua hortxe nao, bale? Venga, orain arte. Gizarten dago ikusita bortxaketa bat dala, karian gertatzean zerbait, ez ezagun batek, iluntasunean egiten zerbait, baina nahi nola gertan zuzitzaiten, momentu hortan nire lige batekin, nik eraman nun toki baten, nire momentu hortako etxe baten. Ba, igual nire buruai askotan esateiot, edo nire burua guto engainatzet nahi gabe. Zer nik gero badakit konstiente naiz, hori bortxaketa bat izan zala, eta ba bere larritasun hori daukara, ez?